Gauza oberik dudarik gabe ez da bilatzen munduan. Bizi euskaran denok esanez, niri euskaraz mesedez. Gaztelduak zaharrak ere elkargoratu ze euskara, gure ikastolan asmo horrekin lanean ari baikara. Aurrera jator euskal langintza, euskara biziko bada. Bizi euskaran denok esanez, niri euskaraz mesedez. Ze kanta polita, ezta? Gustatu zaizue, Ba, orain ikusiko duzuen programa askoz ere gehiago. Aizue, oporretan zaudete, ezta? Ba, Dondon Kikilikonek ere oporrak hartzen ditu. Eta horregatik prestatu dugu programa berezi bat. Udaon Kikilikon. Azteko prest? Gu ere, bai, baina ez dakit pailazoak... Aixo, aizbea, zer modu! Zue, baina zer egiten duzu oraindik hemen nahi duzuen, mesez. Bostet erdia pasiak dira, zoazte bizkor. Guazen bada horretzen dago, ez zaila. Bizkor mesedez hemendik alde, Pailazo hauekin ez dago karrerarik, Ea, iritsi aldira. Oraindik ez? Bai! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Arratsaldeon guztioi! Ea, ez dakit... Arratsaldeon guztioi! Arratsaldeon! Bai, orain entzuten da. Arratsaldeon berriz ere guztioi, kaixo! Tira! Ez dakizue benetan zein pozik gauden zue guztion aurrean berriz ere egoteaz. Bai, aizue, tristura pixka bat ere badugu, Tristura, zergatik? Bai, Dondon Kikilikon bukatu iten delako. Baina ez dio aljolik, oaingo Udaon Kikilikon oso polita izango da. Aizue, baina Txiribiton, ik ezaldituk agurtu behar aurtsoa. Ea ba. Izugarria da, Mirri eta Txiribiton, zenbat haurtxo etorri diren gaur Zarauzko politiroldegi honetara. Bai, nik uste 16 edo 17 badirela, 16 edo 17? Bai. Askozaz ere gehiago, Mirri. Bai, baina dena den, hemen ez zeudek Euskal Herriko hautxo guztiak, Kontxo, hori egia da. Eta jakinela zei hartziegu, askeneko Dondon Kikilikon dela eta Udaon Kikilikon dela eta jakinaren garrean beharri berrizke hau, Eta Mirri eta Txiribiton nola egin dezakegu Euskal Herriko haurtxo guztiak jakin dezaten gaur dugula azkeneko Dondon Kikilikon. Hau da, gaur dugula Udaon Kikilikon. Txiribitonek badik ideia bat. Abai, zer Txiribiton, ja. Euskal Horrelako petralkeria asmatuko zuen potolonek. Eske Txiribitoni bururatzen zaizkionak izugarriak. Beti desastrea izaten dira. Ja, Txiribiton mesedez! Telefono bat, baina... Nola hasiko gaitu gaur guzti banabanaka telefonoz deitzen? Baina eske burutik egin... Tontolo maske tontolo. Kontxo. Nola emango hasiko gara guztiak, Mikerri, Enekori, Aizpeari, Aitziberri dena banaka. Gorkari, Mirri. Enela ezin daiteke egin, Txiribiton. Eskoa da, kontxo. Beste ideia bat behar dugu, haurtxo guztiei abisatzen. Nik badut ideia ikaragarri poli bat. Ze ideia da hori, Mirri? Beti ideiak nik eukidear, Bai. Zolako fenomenoa naizen, Basegiak, kezko seinaleak. Kezko, Mirri, Bai, kezko seinaleak
itilak egiten zituzten bezala. Mirri, entzun. Kea egiteko zer behar da, Mirri? Kea egiteko nire talentua. Bai, nire talentua. Bai. Eta zer gehiago? Eta sua. Sua. Eta suarekin ibiltzen denari zer gertatzen zaio? Egia! Txiribitonek txixa ingo din suarekin ibilizkero. Txixa horian, podola, bai. Estika joli. Nik basekiak nola kea egin, eta nola kezko seinale egin, zurik egin gabe. Itxoi pixka batia. Bai. Ara gure asmatzaile egin gaitxo. Ua. Lasai, Txiribiton, lasai. Kontuen eduki txixontzi behitu hau. Baina berak ere... Arran nolako maralinia. Paketea erabiltzen dik berak, paketea, pardela horan gazpia garria. Ea, Mirri. Ikusiko duzuen nolako kea egiten duen. Mirri, kea edo hautsa egin dut benetan, baina hor ez du ezer ikusten, ez du ezer jartzen. Bai, errekartzen dit, Euskarriko hautsa guztiek, udo kikilikon ikusi telebizan. Ez. Bai, ez duen ikusten dezuela. Ikusten, Zuek zarauztarrok hori irakurri duzuek dio horretan? pista eukidean dalako, pista, txikila. Pista, gauza bat da, eta beste gauza bat da, onerako inteligentzia, onerako fantasia izatea. Idearik ez da dazu. Ago, Txiribitonek badu ideia bat eta. Zer? Zer aia iztantzatzen? Txalaparta jotzea esaten dik. Txalaparta! Txiribitonek beti eukitzen dizkik ideia trogloditak. Tira, ba, elitzateke ideia txarra izango txalaparta erabiltzea. Ea, zoazte txalaparta bila eta ekarri txalaparta. Bena urtsoak, ikusi alduzu ez zuek inoiz txalaparta jotzen? Bai! Eta baldak izan zuen txalaparta jotzen? Bai, edo ez. Ikus dezagun Mirri eta Txiribitonek zer egiten diguten. Ara, iriparea dirudi Txiribitonek berak bakarrik. Ikusiko duzuen olako kontzertua. Ea, hasi zaitezte. Tatiago. Mirri eta Txiribiton, meserez eta arre. Kontxo, hori alda txalaparta jotzea? Bai, jauna. Hori ez da txalaparta, honela jotzen da txalaparta urtsoak? Partitura estu zaigu, egia. Txiribiton, meserez. Tatiago. Mirri! Ez. Ez da inolako beharrik ez partitura eta ez hori. Nik erakutsiko dizuen nola jotzen den txalaparta. Tira. Ik Mirri, jakuna egingo duk eta nik erran, ea. Seingo nik? Jakuna, ea. Hori da. Oraingoan bai Mirri eta Txiribiton, Euskal Herriko haurtxo guztiak entzun dutela, hasi berria dela uda on kikilikon. Bai, orduan, debuluzoneko selekzioarekin hasi gaitezke. Bai, gaur ez baitaukagu zuetako inorrona ekartzerik, baina urte guztian zehar hainbat eta hainbat haurtxo Euskal Herriko pasadira debuluzondik. Ikus ditzagun bada orain eta aurrera debuluzon!
baten ziren bidezon da junzian kaletik eta esan zuen batek. Hori kaka da eta bestiak esan zuen. Hori ez da kaka. Hartu zuen batek jantzun da. Kaka da. Hartu zuen bestia jantzun ez da kaka. Hartu zuen jaten du kaka da. Hartzen du jaten du ez da kaka. Jaten du kaka da. Hartzen du guztiak eta esan da. Uste du kaka da. Eskerrak ez dugula zapaldu. Euskal telebistati dondon kikilikon, ikusten hasi eta bukategon. Kaixo ikusle denok amon eta aiton, kaixo txirrita mirri, kaixo txiribiton. Umorea nahi dugu zeruraino jaso, etxera zano joango gara gabakazo. Hiru hoiei egiten badiegu kaso, gu ere bihurtuko gaituzte pailazo. Askotan saltozte korrika, tortolika, tortolika. Mantxibiltzen ere bataki, txitgozaki, txitgozaki. Askotan saltozte korrika, tortolika, tortolika. Mantxibiltzen ere bataki, txitgozaki, txitgozaki. Sí? Ez duzu emirruekin egon nahi? Baina ez zuen mainik egin eska... Baina biak bat. Iraitz eta oianen nabalon. Baina zoetik egiten zuen baina. Aia, ez zuen mainik. Hoi, baina. Ez aldi guztue kantatu behar. Ez diguzue kantatu behar. Antxe daude Euskal Herriko amonia eta... Etza. Bueno, gauza bat egingo dugu. Gertatzen, telebista ikusten nahi dianak ez egiten, baina gure oiane eta iraitz labalonek egin behaztigutena zera da maina egin, hoizan bere habilidadia. Uste zuen erekin nahi? Asa eguzu gutxienez nolako izena duzun, maitia? Ez eguzu esan nahi nolako izena duzun? Iragarne, ez da? Baina begiratu pixkat gora, tanak ikusteko ze horpegi politia daukazun. Ez duzu nahi? Eta gaur, zer egin nahi zenuen debuduzunen? Xane, hemen. Zer egin nahi zenuen hemen debuduzunen? Kantatu? Ez? Badakit. Iragarnek egin behar zuen mutuarena. Txibitonek egiten duen bezala, ez da? Nik uste dut ondo xamar egin duela. Ea zenbat kustarri eman dizkioten mutuarena egiteagatik. Vamos a ver. Ea, orain nik irabaziko dira, Ea, ai.
bat doaitik, ezta? Segi. Abesten alainator justurik birika, oso larri nago ta ez aldeko korrika. Jolastuko dugu bai hasi saltxapika, ordizira joateko utzi tortolika. Nire lauma bete kare batetik pasatzea gustatzen bentsi zeion, da. Felipe zuntzen da. Pasatzen hasi zen kale hartan da. Loitu eta zen balkoia da. Felipe, Felipon, Felipe, Felipon. Beste, haren Javiera juntzan, loitu Javiera da. Gero loitu Javiera esan zion, neskaz jazteko. Pasatzen dugu nien da. Felipe, Felipon, Felipe, Felipon, antisozialista y a lo maricón. Fenomeno, ez da? Bai, jo, uste? Oso ondo. Zenbat puxtarri emango izkiute? 80. 80? Bai. Abestian zekenak eta zekoitzak, Eskusabala gila izaten dira. 24 puxtarri nahi omen di mutoki horrek. Eta gu badakigu 24 musika tresna jotzen. Goazen ba, kantatzera. Paristik natorren. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den, tamborra nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den, biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den, txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den, tromboia nik jotzen dut. Txindata, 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 txindata.
Padistin natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den Dumbalanik jotzen den Dumbala, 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 dumba, dumba, dumbala. Padistin natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den Saxofoianik jotzen den Badakizue, karo, Parisera inbeste joan etorri tortolikarekin, joan etorri, eta inbeste instrumento eramanez, gure tortolika gaixoak potxe egin du. Nik ez dakit paliazue gehiagin maite duten, hortxe dago, gaixo horik apurtuta zizko eginda. Ikusiko aldugu tortolika. Bai, ea ba, aurrera tortolika jarraitzen duten kamarak. Txirri, kontzaki! Jopelas, tortolika! Tira, ze, uda etorri eta alpertu ala? Kontxo! Badirudi mermuak eman diola, jodiola. Agian, basekiak, greban egongo duk. Baina ze greba, Mirri, ze greba. Xaldaki garraioen greba dagoela. Tira, ez txoloak eririk esan bezere. Sí. Ze, lastanak egin edizkiak? Lastanak tortolik egitzak aproba nahi jodin baduz. Tipo eroa. Ze uste du potolo, Gonxo, tortolika tontolua da nahi bezala, ala. Majaderoa. Horrek estik ezen da, tola basiki. Ziur tortolikat elaturen bat nahi duela. Ez da idea txarra, gainera guztia intentatu beharra dago. Tira. Elatu goxo bat. Ez, Txiribito, niretzat ez, tortolikaren zat. Tira, guazen zerbait errostera. Baina zer dau? Orain lapurretara, las? Lasai gizona, nahi gabe egin du. Mantxo, aur txiki bat bezalakua da. Aur bat, baizea. Horrelako tripa handiko aur bat?
tripa handia du, baina beste guztia txiki-txikia, ez da? Nik gabero lotaratzeko, alako xesa kantak. Beno. Zer nahi dezue? Elatu bat. Elatu handi bat. Elatu handi bat. Bai. ¡Sirviendo! Zer? Potolo? Ez alda hona? Ea, mirri. Hau naska! Kontxo, honek estu balillo. Azaburu ematen du honek. Estu balillo. Aizu. Kontxo. Behar dugun elatua ez da edonorentzat, Horixe. Oso personai garrantzitsu batentzat da, beraz. Ospetsuaren. Beno. Euskal Telebizan ateratzen dela, Euskal Telebizan ateratzen den Kontxo. personai bat. Beste elatu bat, sirviendo! Ia unolakoa den. Honek itxura polita du, txiribiton? Ekarri. Ez zeukan gaizki, baino hendik ere estuk nahikoa ikaragarri hona behar dugu. Tira. Esti balillo. Ekarri ba beste bat. Ez. Gauza fina behar dugu. ¡Sirviendo! Txokolateskoa. Horixe. Nahikoa du, ekatzako. Nik esango dea, nik dastatu ingadia. Ai, zen gauzako suamen. Honek balio dik, honek balio dik. Baina txiribiton, ez da iretzat baizik eta tortolikaren. Horixe, Ea, gizona, zenbat zordik uzun dizugu? Doain. Doain? Bai, nire bistatik alde egiten baduzue doain. Primera, bagoaz. Agur! Sirviendo! Hemen gatozkizu, tortolika. Eta eratu zoragarria dakarkizugu. Venga, txiribiton motel, kontxo, tortolika martxan jarri biarazeok. Ea, txiribiton, non daukak elatua? Jane indik eratua, potolo zekin osore, jane indik eratua. Baina txiribiton, lotxik ematen. faltazena. Tortolikaren zat eriosi dugun elatua ere jatea, hori bakarrik, tira. Eta gainera txiza indik, begira busitazeok. Zer tipo narrasa izen, txiribiton. Ba, segin duen. Bidean, eratua jan eta gero kaketa txiza indik dana. Zikin nosua, bai. Azkenean, Bai. pardela jarri berko dugu paketea aur txikiei bezala. Horixe. Txe. Ez duela eratua gandio. Zein ba, babolio, zer egingo du ba. Elatua boltsikoan sartuik, eta orain urtu egin zaio. Desde luego, txiribiton, mosolo ikaragarria izi. Ondoko ikadua. Tira. Tostxolo. Mirrita txiribiton, egin esan, ez dut uste elatua tortolikari, zera, ona handirik egingo zionik. Beraz, hobe dugu ez elaturik ematea, takitxo. Eta ibiltzeko zer eman genien zaioke, ba. Ez dakit, ba. Ba, segia, tortolika etxe behar duen. Zer behar dik. Petrolioa edo galipota edo antzekoren gauza bat. Bazekiat, kaminero batzuren gana jongo gara, hoiek zerbait izango diteketa. Segi, oiolo! Kaixo, buen hombre! Kaixo, zer da? Hementxe zuei favore bat eskatzera gentozen. San bada? Lan asko aldaukazue. Lana gutxi egiten dugu.
kobratzen dugunagaitik. Bai, gutxi kobratzen duzu, Keba. Egiten dugunagaitik. Oso ondo! Gu zuei gauza bat eskatu nahi geniztuik, zera gasolina edo galipota edo... Gasolina ez, gasolina. Galipota bai, Kontxo. baino, beno, lan pixkoa eta egin beharko zue. Lana, hortaz, txiribiton apopilo utziko dizuegu. Bai, txiribiton. Tolo! Zer dakien bada. Ja. Erakutsi izkiek irabilidadeak. Tira txiribiton. Honela estrapalatzen. Alderantziz motel, alderantziz. Tipo estrapagoxoa. Txiribiton! Ikestakik eser! Egiten ere zaldaki. Ez da egiten, baina berak dionez, palakin gauza bitxiak egiten mendaki. Hori ikusi arte ez duzinisten. Asto zer bat puskarka, baino baldarragoa da. Ara. Maravilloso, Biboti harrapatu ziur. Bravo, txiribiton, oso ondo. Zirkore emateko modukoa, Olak hori sekula enun ikusi. Nik erakutsi diot. Neronek erakutsi diot. Tire. Beno. Momentu eharra pasadeu. Bai. Ekartzak galipota poteka da bat. Bai, hori xera behar duguna, gainera. Hementxe dago. Eta gainera, debalde emango izet. Zeinen ederki. Nik uste honekin nahikoa izango dugula, gainera, ez? Aiza txirri, baina benetan galipota izango alda hau. Bai. Etxalda txipiroi salsa izango. Txipiro, ja. Ea, amo a ver. Txoan. Tira. Charlotte baten dut. Hemendik. Zer gertatuko ote da? Nola bukatuko du abentura honek? Galipotarekin konponduko ote dute tortolika? Hemendik pixka batera ikusiko dugu abenturaren bigarren zatia. Baina bitartean, ona gaur zarautza zuentzat, ekilibrista mundial batzuk ekarri ditugu. La Traka Parodia konpainia zuekin! Arratsaldeon, Zarauz! Arratsaldeon, Zarauz eta Zarautz ingurutik etorri zeraten jende guztioi ere. Eta baita ere, Euskal Telebista bidez ikusten ari zeraten guztioi ere. Bueno, oraingo numero honetan, zuek guztiok ere parte hartuko duzue, bai? Nahi duzue? Bale, orduan, hemendik egingo dugu raiatxo batola, eta raia hontatik ezkerretara izango zarete tambor doinua egingo duzutenak, bai? Horrela, prrrapatapatapatan, bai? A ber, proba bat egingo dugu. Prrrapatapatapatapat. Venga, zer gertatzen da? Bat, bi eta hiru. Oso ondo, artista bikaina zere. Eta beste raia hontatik eskuitara izango zarete txalo eta nolabait esateko animadore gisa, bai? A ber, proba bat egingo dugu, animadorea, ja! Hori da! Artista bikaina zarete, artista bikaina. Bueno, oraingo numero honetan, munduan zer diren artista ospetsuenak izango ditugu? Munduan zehar jirabira handiak izan eta gaur nola ez? Hemen zarautzen ditugu. Zuekin, besterik gabe, François Anaiak! Txalo berezi bat beraientzako! Oso ospetsuak nola nahi esateko. Hemen ezkerrean dugu, François Anaiak! Txalo berezi bat beraientzako! Eta hemen eskubian, baita ere, François Anaiak! Txalo berezi bat! Bueno, oraingo numero honetan, arriskua guztiz nabaria da. Beren bizia jokatzen dute aurreneko momentutik. Isiltasun pixka bat eskatuko genuke.
ikusten ditugu ariketa beroketak egiten. Beren indarra ere nabaria da, ikusten dena. Esan behar da, ariketa beroketak guztiz beharrezkoak direla, ez minik gerta dadin. Badoaz. Txalo berezi galderentzako. Eta orain dator guztiz momentu handiena. Momentu gogorrena eta isiltasun osoa behar dena. Lehenbizi, tambogaren doinua behar dugu. Fuerte gorainik! Gehiago gorainik! Momentua badator, momentua. Gehiago oraindik eskatzen du, Frantzua nahi batek. Eta orain momentu berezia dator. Frantzua nahia, mesedez. Nahi. Oso exigenteak dira, frantses hauek. Badoaz. Badoaz. Joango dira. Arazo txiki batzuek dituzte. Nahiko? Badoaz, Frantzua nahia. Konzentrazioa osoa da. Isiltasuna. Frantzua nahientzako. Salo berezi bat. Artista bikaina hauentzako. Hemen dituzue, Frantzua anaia. Eta orain beste momentu berezi bat dator. Oraingo numero honetan bizia larriki jokatzen dute. Beraien bizia halako arriskuan jokatzen dutenez, pentsatzen dugu isiltasuna eta nervioak ere gainean izango dituzuela. Oraingo numero honetan, oraindik munduan inoiz egin ez den numero bat izango da. Zuen aurrean, gaur zarautzen, hemen bertan animali berezi bat, animali basati bat hipnotizatu egingo dute. Animali arriskutsua. Tigreak baino oraindik arriskutsuagoa. Lehoia baino oraindik arriskutsuagoa. Txiribiton bera baino oraindik ere arriskutsuagoa. Hemen dituzue beraz ere, Frantzua anaia! Txalo bat! Nervioak gainean dituzue. Berriro ere tamborrak eskatuko ditugu. Tamborrak mesedez. Nahi. Gusten ditugu Frantzua nahiak, inorez dela atrebitzen lehen kajara inguratzera. Inorez du joan nahi? Badoaz Frantzua nahi. Zer egingo dute? Zer erakutsiko digute? Badoaz. Ja! Izugarri animali basati bat azaldu zaigu mentxe. Animali basati bat. Kobazulo beltzeko animali basati txuria. Zerrak egin dute. Badioaz. Arrapatu dute. Txalo berezi da beraintzako. Txalo bat. Oso ondo. Biak dira indartsua, biak. Badoaz.
Zer egingo dute? Animaliak ere bere eskubideak badituzte. Tantxez hauek. Isiltasun osoa eskatuko genuke, mesedez. Isiltasun osoa, dena bare. Horrela. Ari da. Salto bikaina egin du animaliak, baina oraindik ere. Ariketa hau zeharo zaila da. Oraindik munduan sekula egin ez den ariketa bat. Badoaz beha ere, Frantsua anaiak, erabat konzentraturik. Zer egingo ote dute Frantsua anai hauek? Lortu dute. Txalo berezi bat beraintzako. Zeharo, artista bikaina baino salto egin du. Txalo berezi bat. Lortu dute Frantsua anaiak. Eta besterik gabe, beste bat arte zarautz hemen goaz Frantsua anaiak. Eta ni. Benetan mundialak elkilirrista hauek, ezta? Aizue, ziur, orain abentura nola bukatzen den irrikitzen zaudetela, ez da baietz? Ni ere bai. Asmatu ote dute txirri mirri eta txiribitonek tortolika konpontzen? Txatxan, goazen abenturaren bigarren zatia ikustera. Zertan arituko duk txiribiton hori. Etzekiat, motel, etzekiat. Beste denbora. Ziur galipota txurruekin jaten ari dela. Litzateke arituko galipotak txokolatearen itxurarik eta... txiribiton, bukatzen duk, ala zer? Operas! Nahikoa duk, Ara, hemen zetorrek. Amuina xar batek lehenago moldatuko zian. Kontxo! Zer, txiribiton? Konponketak egin dizkiok? Ze konponduko zian potolo honek? Etxe letzekik eta. Ze konponketak egin dituk, txiribiton? Josu Maria eta Jose... Izugarrizko operazioak... Sekulakoak ziur martxan jarri momentuako, klaska, mila pusketatan hautsiten dela. Agian, pentsatzeak, honek ingeniero zera, lizentzia izango dik, titulo izango dik. Ingeniero lizentzia honek, eskolan ataritik ezuan pasata. Tira. Gimnasian ere suspenso ateratzen zian. Tira, hori guzti egia bada, jardezagun tortolika martxan, egia den. Ai! To, mirri? Aspaldian piztu ez ziren argi hau piztu dizkik? Baina zer egin diok, txiribiton? Energia falta. Nork hitz egin dik? Nik ez dintzati. Txekiukik ez du ala hitz egiten. Txirri, ziur espioi bat dagoela hegazkin azpian, guatxen ikustera. Aska. Ez. Hemen azpien ez dago ino. Txiribiton, zer egin diokik tortolikari? Zaudete, tortolika bera da hitz egin duena. Tortolika. Tortolika izketan? Bai, tira. Noski, urte bete baino gehiago dik. Hortzakatea zaizkiok eta ikasidik hitz egiten. Hitz egiten tortolikak. Guazen. Xertara. Bidean esango dizuet, guazen. Zergatik hainbeste besa, txirri? Esatera dijo dizuen bada. Tortolikak energia eskatu duelako, eta ez dakit entzungo duena ala ez, baina enuen nahi berak ezer entzuterik. Eta berak energia eskatu duenez,
guk orain energia bila joan behar dugu. Eta zergatik beharrik hori? Auskalo, ze konponketa egin dion gure txiribitonek? Horixe, ze konponketa egin dion tortolika gaituari, Berak ere txegik zein dion. Kalamidadea. Aizak txirre, eta zer da alergia hori edo? Alergia ez, energia. Energia da indarra. Esate baterako, eguzkiaren indarra da energia. Txontxolo basegian, indarra behar eskero, perurena. Horixe duk deposituan jartuta, deposituan sartu. Perurena, hortze Zuegiok ez duzue burutazionik, txikila? Sua da indarra, sua. Eta sua behar dugunez, hemen herriko erramintariaren gana joko dugu. Tira. Non joko dugu erramentaria. Buruan klaska, hoxe. Baina zuek babolio hutsak zarete, Tira, guazen herriko erramintariaren gana eta kitxo, guazen. Eta herriko erramentaria buruan klaska, jo egingo dugu. Kaixo, jauna, hemen gatoz gu mesede bat eskatzera. Hemen mesedeak ere ordaindu egiten dira. Sekena! Tira, berri, iso, berarekin honean egotea komeni zaigu. Eta noiz joko dugu? Las jota zen de demonio. Begira, jauna, gure... Zer nahi duzuena? Bai, gure zera... Bueno, indar faltan daukagu, ulertzen duzu, indar faltan. Eta nahi genuke, zuk, ea posible... Ikusten dut. Astorik izen xamarra dago. Perrak aldatu behar zaizkio. Bai, ez jauna... Xo! Lanean ari naizenean ez du txintik erentzu nahi, to! Hala, ida! Baina, aprobetxatu gualdu jotzeko! Tira, nola jotzea? Elde, akurtu! Zaiten dio, txiribitoni! Xeri, asto! Jauna, ez dela... Baina... Ez duzu ulertzen... Mirri! Gualaiz geldik, astozeken hori! Horuntza atorrenean, klaska! Gualaiz geldik! Argi, txiribiton! Txiribiton! Ondo, txiribiton! Goikoitxea ematen duk! Gauela! Asto zarroi harrapatzen baia txiki ingoia! Eta bere nausik ere bai! Dios! Azer genioa zian erremintariak. Baina begibistarik bat ere ez. Ez uste, txiribitoni bere ala nabarmendu ziok astoa dela. Astoa, mando! Tira, zaudete. Tira, txiribiton, tira. Ara, pixka lasaitu adin. Oa tortolika utzi egun lekura, ea oraindik ere handagoen ikustera. Lasaitu adin. Entzun, geroxiago etorriai, eta gu zera, butika honetan egongo atxuk ire zai. Hala, un txiribiton. Iaixeta, zaintzailerik onena! Gure txiribiton. Aizak txirri! Da xertarako goan nahi du botika horretara. Botika horretan erosiko diegu, indar energia mota berezi bat. Vitaminak. Nun daukak mina? Ez diet inoneren minik. Badakik tortolikak energia behar duela. Bai. Energia mota bat da vitamina izenekoa. Eta honelakoak botiketan saltzen dizkitek. Baixen ba? Bazen... Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Astorik gabe gatoz. Eta zer nahi zenuteke? Guk... Hemengo orinal hau. Eta zertarako behar duk orinal hori, Mirri? Zertarako, tortolikan goazenean, txixa goitik bera egin beharren, hemen txegiteko. Esan latxukunagoa. Ikusten zein grazioso nahi zen? Nola gustatzen natzaion gure farmazeutik hori? Txuku. Eta gainera, kaskotzat ere erabiltzen deke. Txingorra egiten duen erako. Oso ondo geratzen zaizu. Horixe. Begira, guk vitamina pote bat nahi genuke. Eta ata. Vitamina on batzuk dauzkat.
Bai? Egatzu botea. Nerone probatuko ditut. Baina... Baina etxe bat bota nahi duzu ala? Vitamina horiek indar asko emango dizute, eta hazi egingo zara. Mirri hazi egingo dela. Ai, sei edergio. Indarzu egingo nahi. Bai, baina oso gainera, Oso edergi, mirri handia, sendoa, atorra. Ara, hemen Txiribiton, zer moduz dago egazkina? Ondo, ez zaio zer gertatu. Zer egingo dik gizara honek. Astoa, oize. Asto bat perratuta. Kontuxe, edik ez ematen beldurrik, Tira, mirri, Txiribiton. Baina... Zaude geldi. Noiz egingo dute efektua vitamina horiek. Balaister. Kontuz nerekin, kontuz, botolo horrek. Zer uste du, Mirri? Baina non da Mirri? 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 Hemen dago. Atalen ondoan. Zer gertatu zen? Ai, bada, nire errua izan da. Vitaminen aurkako potea eman diot. Baina betirako geldituko alda honela. Ez. Oraintxe emango dizuet vitamina potea, eta segituan itzuliko da bere neurrira, Itxoin. Txirri, demonio! Lasai, Mirri, lasai. Ara, eskuan goxo eramango hau tortolikaraino. Eta bertan, bioi emango dizkizuet vitaminak. Bai iri eta bai tortolikari. Etzan, goxo, nire politxori. Ilastonak eta kutxenak. Bai, nire Mirritxo, bai. Ui, nolako hankasartzea. Eske, irten bidea badagola bestela. Eskerrak vitamina hoiei. Bestela, akabo Mirri eta akabo tortolika. Eskerrak vitamina hoiei, bai. Bestela, Euskal Telebistako pailazorik dotoren eta politena, txiki-txikia gehatuko zateken. Eta eskerrak Txiribitonen bihotz zabalari. Hazi ordez txikitua izenean hartu eta jota zapaldu bain du zer. Egia. Eskerrak Txiribiton bihotz zabaleko aiz. Estarriko da harritzekoa bihotz zabala izatea, bera ere nola hain zabala den. Aizak Txirri. Zer, Mirri? Eta tortolikaren ahots hori? Hori uda pasa ondorerako utzi beharko dugu. Orain udaran garenez, honena atsedenaldi eder bat hartze izango da, eta gero uda pasatzean gerokoak. Horixe, orain oporrak! Dira ba! Azkenean konpondu dute tortolika. Eskerrak bestela, zer egingo genuen guk datorren urtean tortolikari gabe? Aiola, ia aztu egin zait. Baina ez, oraintxe kontatuko dizet. Baldakizue gaur ona nortzuk etorri diren oso urrutitik? La capsa magica. Bai, magia talde bada. Eta bere izenak esan nahi duena zera da, kutsatilatxo txikia. Bai, kutsatila txiki bat ekartzen dutelako beste gauza askoren artean. Baina egiten duten magia. Ez da txikia, ez da gutxiagorik ere. Ikusi. Hola, senyores i senyors, els de la Capsa Màgica. Estem molt contents de ser aquí amb vosaltres. Bona tarda. Arrat Saldeón.
és tan antiga com la humanitat, però no és fins al segle XVII que apareixen els diaris i l'impremta es fa popular que la prestidigitació i els llibres de física recreativa assoleixen més bona difusió. Per això no seria gens estrany trobar en qualsevol publicació de l'època articles com aquest. La leche viajera. Cójase una hoja de papel de periódico impresa. Hágase con ella un cucurucho de papel y manténgase verticalmente con la mano izquierda. Con la mano derecha coja una jarra de leche y vierta su contenido dentro del cucurucho. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Pronuncia la palabra mágica sapo y ante el asombro de los espectadores verá que la leche ha desaparecido. Per favor, necessito un home ben fort, un senyor de la barba que hi havia per allà. Hi havia un senyor que tenia una barba, en castellano, un señor que tenía una barba. Por favor, sería tan amable de subir, aquí el señor de allá. Tiene que ser un señor muy fuerte, porque él va a tirar de la cuerda. Es un ejercicio donde ponemos el cuello. Entonces él tira fuerte a la 1, a las 2 y a las 3. ¡Quieto! A la 1, a las 2 y a las 3. Perfecto. Allí tengo unas tijeras, ¿me las traes? ¿Eres tan amable? Es una máquina de cortar, tiene 2 agujeros para poner los dedos, entonces tú vas a cortar la cuerda más o menos por la mitad. ¿Cómo te llamas? Ventura. Corta. Perfecto, el señor ha cortado la cuerda, los magos normalmente cogen, hacen un nudo, soplan y desaparece el nudo y la cuerda queda entera. Yo lo quiero hacer de otra forma. Yo voy a utilizar una auténtica máquina de cortar. Tú vas a poner la cabeza allí. Te voy a cortar la cabeza y sin hacer ningún nudo te la voy a pegar de nuevo. ¿De acuerdo, Ventura? Vamos, manos a la obra. Primero vamos a comprobar la máquina. Ventura, no tengas miedo. Mira, para probar, ves, aquí en este agujero es donde tú pondrás el cuello, pondremos un melón. Luego hay un par de agujeros más donde pondremos unas zanahorias. Tú pondrás las manos, o no, abajo, en los agujeros de poner las zanahorias. Fíjate bien, Ventura. Consta de 2 palos, una hoja, una polea arriba para poder levantar la hoja. Ventura, a la 1, a las 2
Y a las 3. Bueno, como verás, hace un corte muy limpio. No hay ningún problema de que se infecte. Luego te voy a regalar el reloj. Mira, Ventura, si eres tan amable... Te pones detrás. Ella limpia la hoja para que no se le infecte. No te preocupes, Ventura, ya puedes arrodillarte. No ha fallado nunca, arrodíllate. El señor Ventura está arrodillado, va a arrodillarse. ¿Alguna última voluntad? ¿Quieres despedirte de alguien? Ventura, si te quieres despedir de alguien. De todos los... De todos. Ventura os dice adiós. Supongo que esto no nos fallará, nunca ha fallado. Voy a intentar lanzar la hoja. En los otros agujeros, el de arriba y el de abajo, pondremos una zanahoria para demostrar que la hoja sigue cortando. Estamos sudando mucho, ¿verdad que no te duele el cuello? Dios, gracias. Els faquirs són molt poderosos. De vegades s'empassen el foc, es mengen els vidres, s'atravessen els claus a la cara, s'atravessen els braços amb claus molt llargs i punxeguts. Els faquirs tenen molts poders. Escolta, et poses els guants, et poses el cap. Ara ella es torna a disfressar de ninot i poseu molta atenció, perquè jo intentaré de tornar-la a tancar dintre la capsa. Va. Aquest ninot es diu Sebastià. El muñeco de lana se llama Sebastián. Jo intentaré travessar el cos d'aquest ninot amb aquestes espases. Porta. Aquesta és l'espasa del Capitán Trueno. Aquesta és l'espasa d'Alfonso X el Sabio. I aquesta és l'espasa d'Alfonso X el Tonto.
el muñeco por todos sus costados. Veamos dentro de la caja qué ha ocurrido. Zer beldurra pasatu dudan lakapsa magikako lagunak ikusten. Andoni, zer iruditu zaizkitzu? Oso onak, baina badezpadaren egun nahi hor gilotinago toki hortan. Baiet. Aizu, bueno, agur katalanei eta ongietorria Andoni Egañari, zarauztar honi. Kaixo, Andoni. Aizu, zer moduzkoak dira eta zer moduz portatzen dira Txirrimirri eta Txiribiton? Bueno, nik gidoiak idazten dizkidanean, beraiek egia esan mirri bihurri xamarra da, eta batzutan papelak nik ez dakit etxean galtzen dituen edo. Txiribiton buru gogor xamarra eta kosta egiten zaizkio ikastea. Txintxoena txirri da. Txirri, aizu, jende askok ez dakiena Andonik gidoiak idazten dituela, Txirrimirri eta Txiribitonen gidoiak berak idazten dituela. Eta zer esan nahi nizun? Claro, mirrirekin etzera oso ondo moldatuko, zehalako kompetentzi bat eukiko duzue. Ze mirrik esaten dunez, bere buruarengatik esaten du, bera dela munduko paiasorik guapuena. Eta zu omentzara munduko bertsolaririk guapuena, ez da? Nork esan dizu, hori esaten da. Keba, nire aldean guapo badaude. Bai. Aizu, eta nola moldatzen dituzu zure bertsolaritzak mundua eta aurren mundu hori, nola moldatzen dituzu? Bueno, biak gustatzen zaizkit eta biak dira pixka bat irudimena erabili behar den lana eta nik uste dut nahiko molda errezak dirala bat eta beste. Bai. Aizu, gauza bat eskatu behar dizut, eta ezin duzu dukatu, Bertso bat botako diguzu, gaur arratsaldean hemen ostiral hontan zarautzen gauden guztioi eta dondon kikilikoni agur borobil bat emateko zure bertso bat botako diguzu? Bai, bota ba. Txirrita txirribiton mirrikin batera, tortolik handi joaz batetik bestera. Lehenengo Italira gero Parisera, udara bukatzean elkartuko gera. Hementxe gaude berriro! Eta ez dakitzuela zer egin behar dugun! Ospakizun handi bat! Badakizue orain dela gutxi, Txiribitonen urtemuga izan da. Eta gaur ospatu behar dugu bazkaria, ez? Baina afari merienda bikain bat egiten. Jatetxe ospetsu bati enkargatu diogu. Txirri esan, zer enkargatu dugu lehenengo platerako? Esango dizuet, lehen da bizi enkargatu duguna izan da zopa. Zopa? Bai. Ke asko! Ke asko? Ke asko, bai! Nazka emate aldi bat zopa. Nazka ez, ke asko ateatzen dala, nola beru ateatzen dute? Mirri, ez txorak eririk ez. Tira, beraz egingo dudana da, kamareroa deitu. Txalo? Hori zopa aprobatuta gero esango dut, txalo, betzako hain egin nahi dik. Duzue zer ulertzen, kamareroei txalo eginaz, plas deitzen zaie. Zopa dena den nazka pixko baten ematen ziak, Txiribitone jatean ikaragarrizko zaratak itetulako. Baina jatetxe horietako kamareroa nonbait gorra da. Plas! Plis! Amen zutorrek. Kamareroa. Prestatzen egon. Kaixo, Juliana. Zopa Juliana. Zopa Juliana. Hori izena zopa batentzat. Fota! Gozua dota! Ugarita abundante. Bota!
Mila esker, nahikoa. Aizak txirri. Zer, Zopa honek, hilak zeuzkake, nola izango ditu hileak, Mirri? Baietz hilak dituela, kontxo. Gaina txuri-txuriak. Hori ezinezkoa da. Txuri-txuriak, kamarero zar baten kanak izango ditu. Hori ezinezkoa da. Zaren jatetxe ospetsu honetan, horrelakorik ez da sekula gertatu. Ez dira hilak, ez nik uste txitxareak diara, bila nola boitzen dian. Begira. Txitxareak. Mirri, nola izango dira txitxareak? Hau sopa Julienaren fideoak dira. Buala. Ea akordion jartzen zeat, ez erian buada ala fideoak. Fideoak, Mirri, ez du bat eulertzen. Joan zeitezke, mila esker. Mirri eta Txiribito, nentzun dut. Sopa Juliana, Rusian 12. mendean asmatu zen sopa bat zen. Han, Rusian baitzen... Moztu rolloa, txikila. Ea, probatu bezagun, Txiribito. Gelatuta zeo. Ifar polotik ikarregitek zopa hau. Baina ez da hori harritzekoa, Mirri. Oso hotza. Kontuan izanik, hainbat hileak zirela, txitxarea zirela, ez dakizen bar rollo, noski normala da hotza egotea. Berotze ariketak inborgin behar dizkiagu, zopa hau berotzeko. Egin ba berotze ariketak. Ea, nahikoa berotu zaizuen. Ea berotu den. Ez du berotu. Oso txarra. Kamarero, una de mero. Honela alferrikago, badaki kamarero hori txalo egin berzaio dara. Itxalo egin jo, bai, moxolo horri. Ero, arro etorriko du? Berri txalo egin berko diot. Plash. Agaixo, etorren, arraputzori. Muxo izango du? Zer nahi dute jaunak, zemuz dago sopa? Zopa hau, gelatuta dago. Hobe, zeren udan gaude eta udaran oso ondo sartzen da sopa hotza. Egia da, udan sopa hotza bat da gauzarik bikainena, atxekinena. Horixe da, dutxa bat hartzea bezalaxe da. Gustu hartuko nukenik orantxe bertan dutxa bat. Dutxa bat hartuko zenuke pozaren pozez? Bai, horixe, eskartuko nuke Aixu, sato xona. Dutxa bat hartuko zenuke la pozaren pozez? Hartuko nuke dutxa bat orantxe bat. Benetan pozez? Bai, horixe, dutxa bat hartuko nuke. Aurrera, Txiribiton! Baina, Mirri! Arramasak! Dutxa oso osua! Zeu! Ikusiko duzu. Ikusi dugu. Mirri, Txiribiton, nola egin dezakezue hori? Haundia borra eta behar Txiribiton. Ze polita indun, Ez zarete haundiak, Mirri eta Txiribiton, hori ez dago egin behar. Zer pasatzen da, zer pasatzen. Polizia dituren, Ai, baina... Nor da txikitxo, bigarren platera txerri txikia, ala? Mirri, hau nagusia dala, ez duzu konturatzen, nagusia da. Aizu, zer nahi du nagusi txikita jo? Nagusia hau da, eta zuen platera utanak gabitu barko dituzue, bestela ertzainak diretu. Zigotxe bertan platera gabitu. Ez da dira batera eusu, bat ez da dira eusu. Haue garbitzen nahi du? Txiribiton, garbitzen da. Onda. Baina, Kara! ez dut esan bat ez hausteko. Ez dut esan bat ez hausteko. Horretxegatik Txiribitonek bi hautsi ditu. Ez bat, ez bi, ez zirue, eta zamaika. Asitzen Ez bat, ez bi, ez ziro eta ez amaika. Txiribiton? Baina, zer zeraten, baina... Ez, lau puskatu ditugu. Ez bat, ez bi, ez ziro, ez amaika. Kumplituta. Baina, kartzelara zate ontxe bertan. Ez kartzelara ez dudan gaude. Bosta jola. Nik neronek garbituko ditut danak, nik neronek. Garbitu Txirri bai, garbitu ondo, Nun dago mesedez, garbitzeko ura nun dago. Hortik, Txirri, hortik. Guk aukizia, gozatu iten dugu padea paskatzea Txirri gaixuak sufritu iten du. Hola Txirri,
zein merke omen dauden platerak. Hala ere haurtxoak tamalez gaurko uda on kikiliko nau amaitzera doa. Baina amaitu horretik, gogozko izango litzateke guretzat, zuekin batera kanta bat kantatzea. Bai, baina, bukatu baino lehenago, ohar pare bi. Bai. Entzun, denok. Denok entzun. Aixue, badakizue gauza bat. Urte guztian zehar ibili gerala, programa egiten, baina ez bakarrik txirribi eta txiritonek, ez da zuela pentsa. Bai, gure atzean edo gure alboan, jende asko eta asko izan dira laguntzaile izan ditugunak. Hala nola teknikoak, hala nola arotzak, margolariak, gure inguruan lan egin duten hainbat eta hainbat jende. Eta badago, laugarren pailazo bat zuek ezagutzen ez duzuena. Baina guk asko maite duguna. Realizadorea, Juanjo Franco. Juanjorin txalo handi bat emango diegu. Bai realizadoreari eta bai beste guztiak. Ez teknikari guztiei ere bai. Aixue, eta beste gauza bat, ez dakizue zepen hartu dugu. Nola, ona etorri zeaten guztiak oso potolo zaudeten, ba ez dakixen bat aurgeatu diren kanpoan. Eta hoiei ere, eta agian telebistaz ikusle ditugunez, ba, tira, urrengo batetan pixkal ditxago etorri, eta danak elkarrekin egongo gara. Urrengo batean, ona etorri zareten guztiak erregimena egin, Potolo, maske, potolo danak. Tira, eta orain bai, haurtxoak, guztiok elkarrekin kantatuko dugun. Beste hor bat. Beste bat, Mirri. Bai, oain hemendik ateratzekoan, badira denontzako uste dut txartelak, txirrimita txibitoen txartelak, eta Euskal Telebistaren peatinak eta honelako gauzak, horretxegatik eskatzen dizuegu, mantxo ateratzen jutea, bana emateko, baino itxoin, kanta bukatuta gero, bestela ez dizuegu emango, Guztientzat egongo dira, beraz, lasai etorri. Eta orain bai, txapela buruan. Asko haurtxoak, hemen izan zaretelako, uda ona pasa eta laizter arte dondon kikilikonen berriz ere. Agur! Uda on kikiliko!